Udal gobernuak egun bogan den kontzeptu hori, gobernantza onarena nolabait praktikotasunara eraman asmodu, eta horregatik guri teknikarioi eman zigun nolabaiteko egin behar bat zala nola txertatu herritarren parte hartzea politika publikoetan. Orduan guk teknikoki planteamentu bat egin genien, nola uste genuen planteatu bat beharra genuen gobernantzarena Tolosa herrian, eta horretarako tresna bat jarri genuen mai gainean dela plangintza bat egitea, etorkizuneko plangintza bat, edo denok ezagutzen duten plan estrategiko kontzeptupen ezagutzen den plangintza bat, zertako Tolosarroei nola baiteko norantza bat emateko, horrek eskatzen du argazki bat egitea errealitatearena, jakitean zertan den Tolosa, puntu horretatik nola baiteko proiektzio bat egiteko etorkizuna begira. Orduan, talde bat sortu zen, talde sustatzaile bat, horrek egin du hausnarketa bat, jakiteko zeintzu diren foko horiek edo ardatz horiek Tolosan gakoak direna etorkizunari aurre egiteko, eta hortatik planteatu ziren mahai sektorialak. Eta mahai sektorial horiek dira, astelenetik ostegunera bilduko direnak topagunean arratsaldeko 7an, eta egunero eukiko dute gai bat lantzeko. Galdera potoloak dira, ez? Eta horretarako nahi deguna da diagnosi bat egin, argazki gutxi gora berako argazki bat egin guztion artean, zertarako diagnosi horretatik aurrera begirako plangintza bat adosteko. Lortu dugu talde bat, aliketan itzena gure ustez, zer gaitik, lortu dugulako talde hau osatzea departamentu desberdinek, beraien egunerokoan harremana duten eragile horiek proposatuko dizkigute, harremanetan jarri gara, eta horregatik lortu dugu nolabaiteko Tolosako lagin bat. Lagin bat, alor desberdinetako persona, bere bizi esperientziakin, bere jakinduriarekin, eta lanean egondana hiru saioetan zehar, zertako, plangintza hori nola egingo dugun adosteko, hau da, parte hartzen marko bat adostu dute, zer joku arauak izango duen prozesu horrek, eta baitare, egin dute, esan dudan bezala, aurre bizio baten lanketa. Hau da, beraien ezagutzatik, beraien intuizioentatik, eta datuak eskutan, dituzten datuak, norantza jo beharko luke Tolosa etorkizun bat planteatzeko. Orduan, lanketa hori egin dute, eta egia esan, talde pozik gaude, eman duen mailarekin, eta jendeak daukan ezagutzarekin, eta Tolosarekiko, eta baitare, esaten duan bezala, oso eskertuak suposatzen du lako beraien denbora eskaintzea herriari begirako proiektu batean, eta hori beti eskertzekoa da.